hemen argazkien gauzen Markoneko etzin onduen, ama difunti eta etxe difuntie, eta gu hemen hiruan eze, hemen falta dizena diez, hemen nire albun dauna Pedro Mari eta Arrebi Epakita. Da, orduen, hor dau, Markone baserria, berton, hortxe terregi zeusuan, hortxe erdien dauna. Esan beharri bestago, hortik jatortzula zuri ez izena, ez da? Bai, gure etxe difunturi Marko Montuzti deikutuzon, eta horregaz ez izena, gelditu niken. Pedro Marik, zuk anai moduan zelan deitzen duzu? Zuk Marko deitzen duzu ala ez? Bueno, ez guk Marko ez dutzu, guk izenetik ditu dutzu. Ez dutzu, guk ez dugu hori kostumbria. Bueno, eta zergaitik ez agertzen zu hor argazki hortan? Ba, ni orduan seguramente haitzen poturtan egon etxen. Orduan jaio barik? Jaio barik. Marrutenaz deku aldi eguk. Bai. Dala, baserri hori errein zen. Errein zen, bai, hori baserri errein zen. Haitxe difuntu etorzanien egon zan 3 urte campo de concentración Kadizen. Eta handik etorzanien, euki ban, eiakon... Puerto Santa Maria. Bai, Puerto Santa Maria, Kadiz, egon zan. Eta handik etorzanien, kuiban beste desgrazi bete kuiban, ba, etzi erredaikoela, eta gelditzu zien ezer bebe barik. Eta hor beko baserri zen hartu bizen, euren ganadukaz da danakaz, antxine, gaurko handien, egote zan, laguntasun handize baserrizetan, da beti laguntzizan. Ba, danan hartien, altze biene baserrizegora. Marko, berbai guzu zure aitari buruz, zelango esan? Bueno, nire aita lehen esan da Puerto Santa Maria, da gero izan esklabo del canal del Guadalquivir, bebai. Liburu baten agertzen da, aita tipo majue, baserri jarra, baserri jarra, izan persona bat urtin baten, atara kontu, zelako bizin modue, urtin baten auporrak hartetu zen, lau edo bostegun, anaie Bilbon ubitu zen, da anaie inekuen, da entxe deustuko zerbezera dago entxe zerbezak edan eta abar, da berari guztien dakon, orduen temporatan, Bilbora guen da bera, baserri jarra txurie, kutsi dizela Bilbotarrateko ina, beti amagaz errezistan, amak izan ez juteko, bertako moduen, arro jatzitxe. Ni hablar, baserri txarra iziti orgullu dela, berak aiztatxe guzti ban, Bilbon, bera kontu duzela baserri txarra da. Gazte Samarriltzan, 71 urte. Bai, 71 urte. Ni ordutxe Frankon sekuestrotik, ordutxe etorritxe, liberute, etzera etorritxe, segidun da, bai. Soldatuzetik etorritxe, ordutxe izan daitxe, kantzaraz, pulmoko kantzaraz, pulmoko itxeban asko, honik ez etorritxen, da bueno, geuzerko gehiago txartu bai, horretik, eskarmentetan. Orduan erlijioak sekulako indarra eukan, ez dakit zure aita erlijio salia zan, ala ez? Zeran izango da erlijio salia, ze berak herriko parrokuek sartu ban kartzelara, bera eta beste hiruan nahiek kartzelara sartu zen. Berak sekul espan sinestu religio baten, bez, berak espan egin. Eta nirekote goguen, ni bera hil zanien eukin ozen 13 urte, berekot goguen, nire lehenengo komuniora ez ala etorri. Da ni sekule inaun jakin zergaitxik eta zergaitxik. Mira, gaur egun inau posik, ez alako etorri. Zeukiban beran personaladi eukiban, berak esan sinestuten, despanin sinestuten berak, berak pentsetan bana egite ban, ez bestik agintzen zuena. Deukiban personalidea oso handiz eukiban. Zuk atara kontu, abadie zelako persona klasi izan lehen, nire etxe difuntu, gure etxe difuntu, hil zen 71 urteaz. Nik orduitxe, Frankon eskuitatik eta solteta. Eta esan konturetu, bera abadie, ni beran ondoan, atzeko aldi nahuenik, eta kanpo santuen, ondino, santuen enterraduriri, ondino, desperrizio batea, enterrar rapido ese. Da enotzen bertan ikubilea, zer jota bertan enabe milagro bat egik, ez da egiko bat zan, edo pasaiko. Azkenien, gorputzek aguante bezten, jo barik. Ez da ondo txartu emana, baina, bueno, esango gu ondo inabala, zer niri karu urteko zen horrek arru gozan zin. Temporatan. Bueno, berbain digun amari buruz, Ama Luisa, zelango esan? Bier gina, baserri zen oso bier asko iman, eta, bueno, da umi gazi, eta badakizu antxineko baserriko handara zelan etxe bien, etxe bizen etzeko bierrak, umi gazi, kanpoko bierrak. Baina nik ikusten dute eurek gu baino asko poso bizizila. Ez pine zer beukitzen, baina oso posi bizizien. No, ez dakit, Marko baino desente gazteago zara, 10 urte gitxeo dekozuz. Apurruko Ez dakit galdera oso egokia da, baina zelango esan txikitan, Marko? Bueno, hau txikitan baserrireko alperra.
Bai, Ba, Orduan. ba, zer ditzen honek kaiorik ez du. Golperik bez. Golperik bez. Gu pasko igual ez, bai, honek zer bez. Arpeile gogorra hori dinona. Honek, buf. Orduan, irri zontzien, hau ez da baserrireko, ez da? Honek mine luzie eta arpeile gogorra. Marko, mutikotan Kortesubiko eskoletan hasi zinen ikasten. Zerango ikaslea zinen, abila, ala... Bueno, ez tontu ez listue, horre erdi inguruen. Kantuen da ikasiko zenduen. Bueno, orduen guk hori Espainiako bandera famatu, izetezana izar iarriar, ezta? Bai. Izar altzeu, arriar, bajatu, da hori egun bako txien, kara al sol, kate bihar izetezan. Da atarako tu, 69 urte dekotez, da hane 5 urteko mutikuek, 6 urteko mutikuek ikesi hori kara al sol, da ensaietu barik, da ondino astu barik. Atarako tu, zelako sistemi ukibien erakusteko erderi moduen. Gu eskolara zigitxerien, ez dugun berbar dibete eiken erderaz. Da honin espada txarrien. Praktikoe bada ikesteko hizkuntzak. Hombre, ortodoxu ez da, Baina, ni petzen dut txino belazterrik ez zila guri motezko sistemiaz. Ez podozu notoko ez eta edo ez podozu ikesten berban ba lo que te creo. Mutile bakarrik ibilte zinen eskola, eska mutile? Bai, orduan mutile bakarrik. Mutile alde batien, da neskak beste alde batien. Nik ez pekatu izite mazaz. Edo askontzak orduan nazti negotie, baina, bueno, zengo zuba horretxik izan metodu eta. Gero, hemendik Gernikera joan zinen, lanbide heziketa edo FP ikasten? Bai, hemendik FP ikasten Gernikera, ze orduen deporatan karrera superior bat erakusteko noberan seme-alabari edo izen behar izun propietario baten, baserriko propietario baten semie, piñaditxek eta dekosuna eta dirue, edo haikien marinue, edo abar, gure moduen pobrien, edo frailegoa, bade, sartu? Gure moduen, errentadorik eta pobrien seme-alabak, izin hortik FP-tik gora igoten gaizki, ez horregatik besti behar tonto zailaka, baina, bueno. Baina zuk berezkoa saltzaile izateko eukizen du, eta beti saltzaile izan zara. Bai, nik lau horma barruen egoteko enama mariru izeten. Da, oin behar klaustrofobik unaz, da orduen, ziritzen saltzen alimentazioako arruen. Eta, gero, handik, eukinoan oportunidade bat, eskatzeko modelik, orduan ez sasoien, Forlei, izan uniko urte, eta baina telebistan eta famatuena, Madrileko enpresa bat, da hango saltzaile izen hilen. Da horrek hori enpresien uezaba, izan zen Corte Inglés. Da horrek preparetetzuen saltzeko ni, eta 4 eta 5 urteko mutile, ni atarakuntu baten honelako paripe bate salgaile moduen, enjozten Ramon Arezes. Ramon Arezes izan sortu bana Corte Inglesko invento guztie Kubatik etorri gero. Da, izen zen modelo bat Canarias izena auki bana. Da, orduen esan duzen, Basteguieta vas a llegar lejos. Me has vendido un producto que no te gusta ni a ti ni a mí. Igual le gustarán a algún canario porque se llama Canarias, pero vas a llegar lejos. Beste bateko preparazioa, konbatxo artean preparazioa eukizen duen, soldadutza. Konta iguzu? Bueno, soldadutza lehenengo harakara eldozkoen eta 3 hilabete gero handik Burgosera. Baina, bueno, aneo eta moduen zen egu intendentzire jute ditzen kamioiaz, ni bakarrik, nitxe beste lau edo, kamioi kargetako, eta bueltan betian neskatile batek, beti urte tezkunde, salud tezkunde, soldadu ez da izer badak izer, da area, zean bizta dino, unarea neskatileaz. Baina, interesan bera naitxe, eta kasualidadie, bera naitxe, kuarteleko koronela. Da orduan egun baten, etorrezen beran sekretarioa, Polizia Nazionala Bilboko, soldadu dauna, geure moduen, esan duten, tienes que venir donde el coronel. Vete preparado porque igual te mata. Igual te mata, pero ¿por qué? Que no, que tenéis amistad con su hija. Y está pensado, bueno, nosotros no hemos hecho nada malo. Con su hija y con nadie. No, eso dice ella también, no es nada malo y no es nada bueno. Hori berak esaten, pistola y paparra ni 20, beran despatxuen. Esan dozten,
te salva la vida por el título que le habéis dado a Artillería 63, por primera vez en la historia. Habéis salido campeones de la 6ª región de patrullas de tiro. Pero la siguiente vez que me digan que le has tocado la bocina a mi hija, te fusilo. La orduna de temporatán, y te punto, eta ez da, problemarik. Bueno, baina hori baino, ez du aldi galantagoa uste dut pasatu zendula kamioi batekin, Bai, obusez kargauta. bai, 3.000 kilo obuseaz, gemez bateaz, paramo de masan, maniobratan gauzela, da kapitan baten nire onduen, da beste soldadu bido, da orduen espoletak eta penitxea proiektileri, da fren hori barik giltxuen iken. Se paseakon, da karo, aldarbera baten, aldarbera kapilanak pistolia zeirtzen, ez una orden, da geldiro guteko, da ez una orden, da ni berbarik urtetan ez niri, da dominio izinik azkenien, kune eta dizierretein nondik dominen aban, da leunien gelditzu zen, gelditzu naban kamioi ezelan edo alan. Da, orduen besti pistolia zoren jo, beraz, zuri kapilana, da, mi kapitan, sin frenos. Emoton infarto bat, hilabeteko permisu itzera. Salben otolako bizitze berari. Susto galanta pasauta. Susto bai, arek eta neuk bai, no te jode. Arek batek esplotetzen badetala, esplote bien. Da, heltze gara, hietargirek eulen lengu izego iken. Hietargire heltzen, astronauta moduen.